Hauki, egun guzti hori, izenak eseka bezaz da, agorteko naiz, eta pena gortan Global Equilibrium daukagu. Gaurko errutinarekin hasteko, belauna igo eta besarkatuko dugu. Mantendu 2 segunduz eta eman pausu bat aurrera. 2 segundu, 1, 2 eta pausu aurrera. 10 bat pausu egingo ditu talde batera eta beste 10 bestera. Hurrengo ariketa egiteko eskuak gerrian jarri. Hankak zabaldu eta pausu aurrera. Hanka zabaldu eta pausu aurrera. Hanka zabaldu eta pausu aurrera. Berdina, 10 pausu aurrera eta buelta. Jun eta etorria, aurreko ariketan ere. Orain lurrean jarriko gara eta os gora etxango gara. Zubia egingo dugu, oinak ipurditik gertu, pelbisa zabaldu, saietzak finkatu eta ipur masaia astutu. Astiro jeitsi, lurra ukitu, besoak fuerte eta igo. Astiro jeitsi eta lurra ukitu. 10-15 errepikapen egingo ditugu. Ondoren, besoak horrela kokatuko ditugu eta zubira igotzen garenean besoak gurutze forman. Astiro jeitsi, lurra ukitu eta besoak itxi. Lurra bultzatu eta pelbisa zabaldu, ipur masaia ondo estutu eta sabelaldea aktibatu. Honetan ere, 10-15 errepikapen. Jarraitzeko, belauna aldakaren altuerara igoko dugu. Izterra atzetik hartu eta hanka luzatuko dut orpoarekin bultzatzen. Behatzak behera begira. Bueltatu, oina lasaitu eta gora. Bultzatu. Bueltatu, oina lasaitu, gora igo eta bultzatu. 8 hanka batekin eta 8 bestearekin. Jarraian, hankak aldaka baino apur bat zabalago jarriko dugu. Besoak gurutze forman eta eskua os gora. Belaunak alde batera botako ditugu, astiro bueltatu eta beste aldera. Astiro bueltatu eta beste aldera. 6 alde batera eta 6 bestera. Espero dut zuen gustokoa izatea.